Piskat saiatu garena da berreskuratzen, ba, lehenengo diskako elektrosuin hori, ez? Piskat oinarrietara bueltatu, eta bueno, amarrabestiko diskaz osatua dago, orduan ba, baita ere beste estilo batzuk ere ikutzen ditu, ez? Gure egunerokotasunaren inguruan idazten dugu, eta horrela sortzen ditugu kantuak, kontatzen dugu ba, gertatzen zaiguna, eta hori dela eta ba, pilpilean dauden zenbait gai jorratzen ditugu, ez? Ba, kulturaren krisialdia, emakumearen egoera, ez? Egunerokotasunean ba, zoritzarrez oraindik ere jasan behar ditugun egoerak, eta bueno, eta hainbat gauza politikari buruz ere bai, badago abestiren bat, ba, alako kontuak, barrutik mugitzen gaituzten historioak. Printzipioz ez dugula hola aldaketan dirik somatzen, ez? Ba, ikusi genuen, ba hori, hiruko formatuan ere ba taldea oso ongi defendatzen zuela, ez? Egiten genuen musika, orduan ba ez dugu aldaketan dirik somatzen, ez? Egin genuen aurkezpen txiki bat hor Biran, Bilbon, eta hemendik aurrera, pues Arrasate, Olastin ere bagaude, Lakuntzan, Zarautzen, Baionan, Laudio, lokal txikietan batez ere, bai. Hori, berok eta pretemporada esaten dena, ez? Gero ja hasiko da, pues igual udako kanpoko kontzertu guztioi, baina momentuz barruko zerak dira, eta ba, klubak, eta kulturetxeak, eta holako, eta oso pozik gogotxu. Bai, bueno, espazio txiki horiek, ez, horietatik abiatu nahi izan dugu oraingo honetan, ba elkarri babesa emateko asmoz, ez? Nola urteetan eta urteetan egon diren kultura babesten, ez? Eta kontzertuak eskaintzen, ba orain handik abiatuko gara gu ere bai.